Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Umorea, ironia, autokritika eta giza satira dauzkan saiora. Gaur gurekin, beti bezala, gure zirikatzaileak Fernando Amustegi, arratsaldeon, eta berriro etorri zaigu bai, Martxelo Sotez. Arratsaldeon. Zelan, errepikatzeko gogoarekin, Bai, gustora. Gainera gorri, Bai, gaur gorri zientzik. Gorri, errek zer... Hola, pixkat, koherentzia asuntoa. Eta bueno, gure gonbidatu berria gaur, Jon Alonso. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, zelan, ondo? Ongi, bai. Ondo, gogoa gurekin egoteko? Bai, jakin. Ondo, babestuta zaude betzat. Bai, beldur pizka bat ematen diaten hemen eskuineko. Eta pentsatu ere jo, favore, zure esan dezakezu horrelako hori. Ez afeitatzea. Bueno, espero dugu ondo pasatzea gurekin. Eta guazen ikustera, ea Amaiak zer ekartzen digun gaur, zenba gauza. Kaixo lagun Sudurgorriok, zer modu zaudete? Ta zu Jon, ongi etorri gurera. Gaurkoan ere albiste pila ekarri dizkizuet. Ea gustokoak dituzuen. Mexikoko albiste batekin hasiko dugu saioa. Hauteskundeak izan baitira eta ondoren abiadura handiko trenaren inguruan Europa kaleratu duen txosten bat izango dugu hizpide. Gero, Kanariar uharteetako manada berria hitz egingo dugu eta Euskal Herrira itzuliz lehen euskal zirkoa aipatuko dugu. Eta Nafarroko gertaerei dagokionez, Aquarius ontziko errefuxiatuak, agintarien ekitaldiak eta Sanferminak izango ditugu hizpide. Kulturan berriz, Bendeta taldea izango dugu protagonista eta kirolean Asier Illarramendi. Eta amaitzeko asteko irudia eta bitxikerien tartea izango dugu. Nik uste, astetik astera lan gehiago, Bai. Asko jakin behar da, esparru oso desberdinak dira, Lemon Diplomatik eta holakoak ez ditut irakurtzen nik. Barkatu ingelesik ez dakit? Nik ere ez, horregatik esan dut italieraz. Ez dakit, lan gehiagi. Lan gehiagi, zuzer ikusten duzu. Bai, nik gainera ezer prestatu gabe etorri nez, eta ez dakit. Hori da honena. Zure bai! Hori da honena. Eske idazleak ze seguro lan Ja. Dena idatziz betzena. Bai, bestela ala izaten da. Baina torre handia dute, beraz. Askatasunaz, zu libre, zu nahi duzuna, baina lehen guazen bizka bat ezugatik, jakiteko gauza gehiago, ziur jende askore jaingo duela gauza asko, baina zuk gauza askukeko duzu guri kontatzeko, eta ez badu galdetzen zuk nahi duzuna kontau, nahi duzuna. Biologia ikasi zenuen, eta zerrek bultzatu zintuen biologia ikastera? Ez dakit, hainbeste denbora pasatu daian ez gogoratzen, baina nik uste dut, seguru asko, biologiaren ideia faltsu bat, esan nahi dute, faltsu bat, edo gazte zarenean pentsatzen duzu animaliak gusten zaizkizula, eta landariak agian, edo zuhaitzak, eta orduan pentsatzen duzu, jakina, biologiaren parte bat hori da, baina ez da hori bakarrik, asko zabalagoa da, eta oso zabala da gainera, ez da, orduan, ezer jakin gabe, askotan gertatzea lako gaztetan ez jakitea zer egin nahi duzun, orduan ilusio hori edo eduki nuen, da horregatik sartu ditzen. Gero egia esan, atera nuen titulua, baina naiz bat ere... Baina horrek inspiratzeko bai, ez? Lagunduko zizun. Horrek lagundu dit lana bilatzeko, baina... Inspiraziorako ez dut uste. Zelan sartu zinen gero literatura munduan? Ni irakurlea betitik izan naiz da txikitatik eta hola, eta hain zuzen ikasten ari nintzenean, eta 3. urtean ari nintzenean, eta nik ikasi nuen hemen ninduten hartu, eta orduan Bilbora joan behar izan duen, ez? Zepena. Zorionez. Orain zorionez, baina momentuan ezetza santziaten dian etzen izan horren samurra. Gero, denborarekin, perspektibakin, ezatezu zorionez. Gauza da, 3. urtean nengoenean eta konturatuta karrera zertzen eta zertan ari nintzen eta bar. Eukin nuen olako krisi moduko bat, nire krisi horretan pentsatzen baina orain baldin banator, bueltan baldin banoa berriz ere etxera.
eta aita eta amari izaten baldin baiet utzi nahi duela karrera, 3. urtean, eta hemen egon da gero, eta horrek suposatzen duen gastuakin eta bar, txikitu ingo naute orduan, segitu behar dut, baina krisi horren erdian, hasi nintzen orduan asko irakurtzen, esan edo txikitako irakurketak ziren, Los 5 eta Enid Blyton eta horrelako historiak, ez? Akaso Titin eta, bueno, Titin ez Tintin. Tintin bigarrena eta Milu hirugarrena. Bikote famatua. Eta orduan hasi nintzen bestelako. Goratzen naiz, orduan irakurri nuen esate batera Krimen y Castigo, Dostoyevskiren. Eta gainera Raskolnikoven historia hori horren dramatikoa zena, eta horren, tragikoa zena, eta berak zeukan erruduntasun zera horrekin, eta hor guztiz bat egin nuen Raskolnikovekin. Eta horrela, egia esan horrela hasi nintzen, esan dut orduan gehiago irakurtzen, Calvino orduan deskubritu nuen baita, Italo Calvino. Eta gero, eta orduan ere euskaraz ikasten ari nintzenez, neurri baten ja molatzen nintzen, baina, bueno, en fin, bakizu. Orduan euskararen aldetik ere urte horiek nahiko bereziak ziren, zeraindik ere euskalduna zen jendea ere euren artean gehienetan unibertsitatean eta erdera zeiten baitzuten, ez da, bueno, hor hasi zen sortzen giro hori, eta orduan lotu baita ere Pot, O Euskadi aldizkariekin, eta gauza horiek irakurtzen hasi nintzen, orduan nolabait esan orduan sortu zitzean eri, ez dakit nik zergatik, baina hortik jotzeko... Hortik jotzeko, ez? Joera edo. Eta zure biologia oinarri hartuta, fauna eta flora desberdin bati buruz idazten ari zinen. Hori, halako zio. Eta, bueno, eta itzultzaile bezala, Jose Saramago eta bebai Julio Cortázar itzuli dituzu, ez dakit zuretzat hori ardura handia izan dan, ero oso zaila... Bai, bueno, bai da, lan horiek hartzen dira arduraz normalean, eta gero gogoz ere bai. Eta orduan, aukera dagoenean horrelako itzulpen lan bat denborarekin egiteko, eta esan nahi dut, itzulpen gintzan beti arazo bat izaten da denbora, ez? Esan nahi dut, segun zer egin behar duzun, gaze epe daukasun hori egiteko, orduan hor aukera handia daude, igual produktua ez izateko norbera nahiko luken bezalakoa, ez? Denbora eukizkero eta denbora esan nahi du, norbaite pagatze dizula gutxienez minimo bat, orduan ardura sartzen diren gauzak dira, baina aldi berean oso gustora egiten diren gauzak. Liburu, literaturatik itzultzea eta bar. Eta Argia aldizkaria idatzi zenuen Euskadi Sariak izenburua, eta oso ezaguna, ez, egin zen? Bai, horrek sortu zuen, hori orain dela 11 urte izan zen. Orain dela 11. Uste dut, 2007an uste dut. Bai, sortu zuen horrek alako oihartzun da horrelako kalapita moduko bat edo. Nik uste dute une hortan esan behar zen zerbait zala, eta ara joan zen, eta hor dago. Eta hor dago. Zer gogoratzen duzu garai hortaz? Hori artikulua idatzi... Artikuluarekin lotuta, gogoratzen naiz, parlamentuan agerraldi eskatu zutela, esate batera, bestea beste, oposizioak eskatu zion gobernuari agerraldia eta ez Nafarroan, baizik eta autonomia erkidegoan. Eta orduan, Azkarate Andreak joan behar izan zuela parlamentura horretaz eta gizan esplikazio, zerbait hitz egitera. Egia esan nik hori egin nuenean eta argitatu nuenean enun pensatzen, inondik inora horren besteko soka ekarriko zuenik ere, ez? Baina, zala gertatu zen. Eta urte berean, erretzaileen eremua, ipuin liburuagatik, Espainiako kritika saria, ez? Hartu zenuen. Bai. Hore bat, ez? Zan behar da hori, ero zer? Hori gauza, nik ez dakit, nahiko gauza bitxia izan zen, ez dakit nik, ez dakit... Edozen kasutan kritika sariak daukan gauza berezia da,
lehenguan Xabier Mendigurenek egin zuen berrian artikulu bat, sari guztiak eta sari lehorrak, esaten zuen, berak. Sari guztiak diru bat ematen dutena, eta sari lehorrak dirurik gabekoak direnak, ez? Eta orduan hori sari lehorra denez, ez du ohorea izango da agian, baina hori, inoiz, ez dakit, egunen batean kurrikulum bat egin behar bali maut, Hombre, ondo gelditzen da, 2007ko kritika saria, eta egia zen ez dit bizitza ez dit aldatu. Ez dit aldatu ezer ez. Baina bertan momentuan, jakin zenuenean, uste dut ez, suposatzen dut izango zela. Nik testu inguru hartan, karo, 2007ko artikulu hori Euskadi Sariari buruzkoa baitzen eta bar, testu inguru hartan aski moskea agarria ditu zitzen kritika saria. Orduan ematea, ez da, horratik esan nahi dut, posa baino moskeo sensazioa eman zira. Eta gainera diru gabe, ez? Gainera diru gabe, ez? Badakizu, zenbat liburu idatzi dituzun? Bai. Kontatu duzu inoiz? Bueno, 12 edo 13 publikatu. Publikatu, barkatu, bai. Hori, urrengo galdera zen, jazen bat gelitu diren, edo dauden oraindik publikatzeke. Bai, kajoian saio asko gelditu dira. Nik ere, horiek ez bai ez dakidala, hori niri gertatzen zait zuen lehenago esan duzun moduan, aurkitu zenula karpeta zahar bat, eta nire ere tarteka ala gertatzen zait, gainera artxibo zaharrak dauzkat ordenadorean aspaldi eta disketeak, eta batzuk igual ja ezin daitezke sartu ez dagoelako disketearik, baina bueno, material zaharra ordenadorekoa erabiltzen ez duena, batzutan karpeta bat ireki, eta ostras da, eta eso batzutan 60 horri, eta ez direla lau folio. Ez da eskematxo bat. Ez. Eta gero goratzen zara, eta karo, hori hasi nintzen egiten, baina gero ez hitzian ongi atera, eta etzen ateratzen da hor gelditu zen. Eta orduan, horrelako saio asko desente. Eta horrelakoi bigarren aukerarik ez dizu ematen? Bateren bati? Garai batean saiatzen nintzen, berreskuratzen, rekuperatzen material zarra, igual ez osorik, baina beste proiektu batean, hori, beste ura, hori ongi ateratzen. Eta haber hor txertatzen duen. Ipuin itxuran, sikiera. Baina... Atzean gelditzen dira, ez? Ez da, azken emaitza ez da oneri behintzat etzen atera. Behar da, badakizulako zure burua engainatzen ari zarela. Edo ez dela originala hor. Irakurleok ez dakigu, baina, ez dakit. Ero beste momentu bat izan zen, beste garai bat, igual hori idatzi zenuen, eta ja... Gertatzen dena da, ez dakit, zaila da, normalen lotuta baldin badago narrazio batekin, momentu batean eszena bat ongi gelditzen zaizuna, edo gogoeta bat, edo dena delakoa. Baina lotuta badago narrazio batekin eta personai batzuekin, gero hori berriz, hortik beste berri batean txertatzea, eta beste berri hortan ja personaiak beste batzuk dira, eta egoera eta beste batzuk, eta ez da erreza izaten. Nik uste dut, hala ere, bai gertatzen dela, hor utzi dituzun saio horietan, horrat zeuden gaiak eta berriz, gai horiei buruz berriz, beste saio bat egitea, beste modu batez, eta hori bai. Eta amaitzeko elkarketarekin, badaukazu gustuko esaldiren bat, ero bizitzan hartuta esaldiren bat gustatzen zaizuna? Bai, banekien ez txibatu didaten ez, txoltxo batek esan dian ez horta, esaldi bat esan behar nuela, eta pentsatut, ezaera zahar bat, baina niri beti oso ona iruditu zaidana, zaharrak, oi zaharrak. Gazteak baleki, zaharrak baleza. Jode. Ezaera zarrak, horrekin geldituko gara, ezaera zar horrekin, Amaia, eta bueno, guazen aber zer gertatu den munduan, aber zer kontatzen diguzun ikustera. Europar Batasuneko auzitegiak ondorioztatu du abiadura handiko trenaren zenbait linea ez direla ekonomikoki bideragarriak, eta horien artean Euskal Ia aipatzen du. Ezagutuko ote dugu Euskal Y-koa amaituta?
Ederra galdera, Ederra galdera. Ez da? Zenbat urte? Gustako zaigu. Zenbat urte honekin? Urte, diru. Zer ondorio ekarriko du horre guztiak? Gure elkar bizitzan. Bai. Ze persona klasek behar du ordu batean Iruñetik Bilbora heldu edo? Adibidez, ez dakit bidea zehazkin nolako den, ditxosozko Y-koa eta. Baina... Bai, gainera, akitu orduko, ja teletransportatuko gara, segura ez. Bai, ziur. Eta horrela mendiak ez dugu zulatzen, eta ez dugu, ez? Igual. Nik hor batzuk daukaten tema horrekin ez dut. Bai dut ulertzen horri ez dakit, baina beste alde batetik ez dut ulertzen. Eta, esan nahi dut, ikusiko dugu gero hemen dagoen giroa Nafarroan esan nahi dut, ikusiko dugu zer ekarriko duen. Giroak irauten baldin badu. Baita. Edozein kasutan, segurako herri lanak eta planteatzen dituzten porlan zale porrokatuek eta ze helburu dute. Badirudi oso epe laburreko kontua dela, guazen gauzak egitera, gauza handiak, irudi dezala egiten dugula, baina azten dira, gero horrek ekartzen aldituen, oraindik neurtu gabeko ondorioak, ez. Hipotekatzen digute, ez guri bakarrik, gure ondorengoi, etorkizuna, sekulako dirutza xautzen da, eta ordu batzuk ez. Eta balio aldu. Halako obrek beti gibeleti duten susmo hori, ez? Bai. Zergatik zertarako, norendako... Egia da lanpostuak sortzen direla eta, diktadura handiek beti izan dute herri lanzaletasun berezi hori, baina epe luzera ez du porlanezko balio handirik gabeko azpiegitura. Eta gero, Europatik ez da lehenengo aldia esaten dutena horrelakorik. Esan nahi dut, eta are gehiago, iparraldean eta Frantziako hegoaldean eta nik uste dut hor erdi geldituta daukatela. Bai. Hor tapoi bat ez dago. Egiteko asmorik ere ez daukatela, eta orduan... Bai, ez dakit. Atxt. Kanariar uharteetan talde bortxaketa egin duen ustezko gizon kuadrillak La Nueva Manada izena ipini dio bere taldeari. Ja, honek gaiak epintzen dit, esan nuen bebai bestean bebai, baina ez. Moda bat da, zer gertatzen da hemen. Postureo zerri nazkagarria, ez? Betiko... Hola, humorearen metafora dut eskutan, baina ez dut ikutuko, ze gaia tamalgarria da. Honek badu bere izena. Persona kuadrilla batek, persona talde batek, badu asmo konkretu bat, bortizkeriaz eta beldurraz baliatuta, horretarako badu lan tresna, WhatsAppa edo dena delakoa, eta badoa beste persona bati, patutako beldurrakin eta bortizkeriarekin kalte egitera. Seguruna kode penal guztietan azaltzen da, hori, ez? Eta delitu erakustera. Bai, baina hortaz barre egitera, erakustera, egindakoa zarro adirazi nahia, ez? Horrek badu bere izena, eta terrorismo klase konkretu bat izan daiteke, baina terrorismoa da. Eta gero, manada hitza, manada animaliak biltzen dira manadatan. Txartera bilita dago. Bai, animaliak egiten duena, finean egiten du elikatzeko eta txikiagoei elikatzen emateko. Erabiltzen zuten, ez? Animaliak ez dute merezi, halako mespretsurik. Da, delitu gile kuadrilla bat, ez? Neri dena den iruditzen zait, lehenguan ez dakit nok esaten zuen, da hori legeak kodea aldatu behar dela, eta nire horrekin konforme nago. Eta esan nahi dut, beste gauza batzuen artean niri oso nazkagarria ere iruditzen zait, oin sortzen ari den morbo hori, eta telebistetan, eta danok ikusi izan ditu persona horiek, eta medioetan, eta bar. Famosoak bezala. Eta hori da, eta gero gainera sortzen den morboa bideoa bera dela. Eta nik egingo nuke, lehenbiziko gauza. Beste abusua bortxaketa izan dute den da, horretaz hori baino lehenago,
egin baldin baduzu bideo bat eta publikatu baldin baduzu, eta hori egin baldin baduzu, hor agertzen den persona baten baimenik gabe, horregatik bakarrik 10 urte kartzelara. Hori da. Azteko. Eta WhatsApp horretan parte hartu dutenak eta horretaz barre egin dutenak. Hori, bai, ze bakarrik hitz egiten da bakarrik 5 pertsonagatik. Ideologoak danak dira hor, eta gustora daude, eta harro daude egiten duten horrekin. Bai. Nik ezakit zenbakirik jartzen horri, baina ikerketa luze bat egin behar da beraiekin. Zentro berezi batean, jende asko dago beraiekin, arraio gertatzen zen. Inguruko guztia. Eta baten aitak esaten zuen, bortxatu zuten neska kartzelan egon berzela. Horrelako aita batekin, zer espero duzu? Aita ere ikerketan sartuko nuke. Hor dauden asko. Bai, ikerketa zentro berezi bat. Lagunok, zirkoa gustoko duzue? Adi, zeren gure zirkoa, lehen euskal zirkoa hain zuzen, martxan da. Amezketan egin du birako lehen geldialdia eta hurrengo emanaldia haian izango da. Ondarura ere badator. Orain bai, Orain bai. Iker Galartza, ez? Iker Galartza kostaturiko zirkoa, horre euskaraz. Ezagutuko dugun lehenengo zirkoa, segurazki ez? Bueno, ni dakidala ez da. Euskaraz, bai. Bai, ez? Lehenengoa izango da euskaraz zirkoa. Bai, eta arrakasta handia, ez? Sarrera guztiak aspaldi salduak. Oso ondo. Zenbat emanaldi eman behar dituzte? Herriz-herri ganen dire, herriz-herri eta bakotxan, iruzpala edo, amezketan, bere herrian. Zer doaz, alfabetikuki? Zestu maiakoak egun dira? Aia amezketa baino lehen izan nintzen, ez? Egia. Kaka. Sudurra daukazu kamisetarekin, koherentzia ariketa batean, bigarren honetan karriko dut sudurrarekin bat egiten duen kamiseta. Zure bai zirkoan zer ikusten zara? Pailazoarena egiteko tokirik badute, bai, gero ja, trapezistak eta horren nahiz hausartzen. Nik lehoiaren eginen nuke, baina zirko hortan ez dago animaliarik. Ez dago animaliarik, zorionez. Ez dago hankako animaliarik. Bai. Eta... ikusgarria izango da, esan edo, bueno. Ordua zen, ez da? Gure zirkoa, ez da? Zergatik ez? Bai, gure zirkoa gainera, Gurea da. Euskeraz bada gurea da. Ez da gizea, bizen edo zirko italiano. Izan dira, abizen exotikoak beti. Beste egon izan da, hemen Iruñan bertan ere bada emakume bat, neska bat eta zirko egiten duna, zirko bera bakarrik egiten ditu numeroak eta bar, euskeraz egiten duna. Eta malabare talde bat ere. Zirkoa bere osotasunaren bere karparekin eta, ez? Bai. Zirkoa egiten dutenak bai, ez? Ez txotxukeria jan eta bertan egonan. Bai, esan ni gehiago pentsatzen nuen, zirko honek ere horrelako artistei ere aukera ematen dien. Hori bai, hori oso ondo torrego da. Seguro. Aquarius ontziko errefuxiatuetatik 10 Nafarroan hartu dituzte eta beste 8 Euskal Autonomia Erkidegoan. Hor gelitu gara. Bai, Aquariusekin gelitu gara, ez? Zertaz, aipatu da inbertze eta ze interes dago, ez? Nik hauritzetan galdera egiten dut, ez? Egunero, astero, izaten dira, eta Aquariusa atra da, ez? Bai. Eta Aquariusaren ondotik ere, bertzain bat eta hainbat izan dire. Bai. Aquariusa ez dugu inbertze jakin, ez? Aste batzutan jarri dugun lazo bat dela esanen nuke, ez? Ongi etorri. Bai. Baina izenik gabe natozen beste diek, eta oharkabean pasatzen direnak, eta Euskal Herria handia da, eta Nafarroa ere bai. Zait garen 600.000 biztanle hemen jendeak abitzen da. Dago gaztetu beharra dago. Baina aspalditi dago, ez, kuota batzu jarri ziren, ez? Herrialde bakotxak ez da izen bat hartu behar zituen, Nafarroa, Iruña, atra ziren, ez, hartzeko prest, baina zerta ez etortzen. Nork ez dituzten. Eta nork uzten die iristen Afrikako muga horietara eta nork jartzen dien prezio eta hor saltza handia dago. Zergatik ies egiten dute novela beltza dago. Novela beltza. Baina hori da 21. mendeko novela terriblea. Hori da guztion frakasoaren erakusgarririk handiena. Kapitalismoaren, sozietatearen edo mundualdeko sozietatearen edo mundu honen. Ez dakit, hori oso ikarra eruditzen zait.
bizitza bueltak ematen dituela, ez? Garai batean, gu ginen Gu ginen. beharrean ginenak, orain ez, beraiek, eta gero, urrengoan zein izango da. Hemengoetatik zeinek du familia Hego Amerikana, adibidez? ba, ni, Nik ere bai. Bai, Zuek ez duzue? nik ez. Behiratu pixka bat, seguruna Bueno, duzuela. nik Edo dakidanez, Amerikan. a ber, ezagutzen dut Osabaren Nik- Osabak eta joan Ba, zirela, oie, jaialai, ez? Ba, oie, Ni ja. badu familia ibili izena Franco garaian Suizan da. Suitzan baita ere. Eta zen erote migrante ibili dienak hori bai. Danak gara. Baina dan, hori bat, migranteak. euskaldunak, hori da, Bai. lehen Hego gu Amerikan ginen, hanbestea. Ezta? Osea, que... Bueno, zestalariak dena beste, oie, beste. Ba, horiek Erasmus moduko bat Horrek egitera Erasmus zitzoazen, bezala, ja, horrek ez dira, ez? edo horrelako. Messi eta Ronaldo eta bezala. ez bakarrik Hego Ameriketan, Ipar Amerikan dago herri bat osoa, ez? Euskaldunez beteta, ez? Osea, Euskaldunez beteta. Orain naiz gogoratzen izenarekin, Bueno, baina... Nevadan dago- eta- Dago Bai, herri bat... Blois edo... Hori da, Boise, hori da. Blois ez da nola esaten da. Hiriburua esango nuke dela. Boise esate dute haiek, inglesez, igual. Nafarroako Euskal Autonomia Erkidegoko eta Akitania Berriko presidenteak 2014-2020 plan estrategikoa berritu dute. Horai berritu dute? Osea, 14tik 18 gazte pastu da laburte hori da, no sé. Ez igual aurreko atzeratuta gobernuaren planarekin ibiliko ziren, Jolanda Bartzinaren plan aberats horrekin ibiliko ziren, igual. Claro. Ah, jo, Baina asko- Bartzina ai- etzuen bete, plana? Ba, igual gauza gehiegi egineko zituen, hiru lurralden arteko Da. elkar kolaborazio horretan. Bai, saiatu zen, eh? Frantziako merengearen erreforma eta Hori da. sartuta gongo zen. Ba, bai. Ez que, ez zegoen atxeterik, ez? Eta hori ezin zen. Horratik ez dira iritsi behinek, edo. Eta Iruñera gatoz orain, San Ferminetan zezenek pairatzen duten tratua salatu du animalien askatasuna elkarteak. Zu lehoia jantzita, hor sartzen zara be bai, ero... Nola, jantzita. Bueno, jantzita izan da, izan da. Zerra nahi duzu horrekin. Ez que Lehoiak biluzik joten dira. Biluzik joten dira. Zenak ere bai. Bueno, bakoitzak Bueno, ba, bere... zuri- Eskerra Biluzik badu orduan, biologo bat, ez, aditu bat, bakena. Nik baieztatzen aldut, bai, lehoiak normalen biluzik. Biluzik Ba, joten dira, ez? ez? Nola begiratzen da duzu? Erropa gabe, orduan jartzeko, ez? Urteroko gauza, ez? Noiz debekatuko dituzte zezenketak? Neri Ba, dena den- gutxi gelditzen zaio, ez? Neri Gutxi. nik Zezenketari esango nuke. Ja, baina ez dakit nik, horren gutxi den. Dena den, aurten niri ongi iruditu zaidana, edo iruditu zait, egon dela nolabaiteko eztabaida bat, alkateak esan zituen gauzakin, alkateak esan du. eman zizkioten erantzunekin, eta gero horre beste jende batek ere egin izan ditu artikuluak eta gauzak, o kolumnak eta historiak, eta esanez hori ere egunen batean egin beharreko debatea izango dela, eta horri aurre egin beharko zaiola baita ere. Aurre egin beharko zaio, ze gazte jendea ez da joaten. Da, hor dira zenbakiak, urtetik urtera gero ez da jende gutxiago. San Ferminetan ere zazpian bada jenderik, baina 14an jazta apenas inor gelditzen, utxuneak eta suertatzen dira. Eta alkateak aipatu zuen gauza polit bat, gure hiriaren kontraesankortasuna mahai gainean jartzen duna, da hemen oso gauza gara, zezenketak debekatu eta entzierroak mantentzeko. Naiz da, entzierroa jaio zen zezenketari begira, baina aukera hori, eta gainera galdeketa horretan eta mahai gaineratzen ari den debate honetan, jendeak onar dezaken zerbait da. Zezenketarik ez, eta entzierroa bai. Oso garestia da, baina hori da, arazoa hori da. Oso, bestela da garesti. Baina, bueno, izaten aldira zezen berberak. Ja, bidea ikasita gainera. Oioak hil, baina arautxeak jan, ez? Ba, bai. Ezagit. Baina, zezenketen amaiera gertatzen ari den Ikusiko fenomenoa da. dugu, guk ikusiko dugu. Nik ez dut uste, Nik ikusi Nire nahiko nuke, iritzia ez da. dute orai Nik uste dut ikusiko dugula. Bai? loteria biologikorik Nik egin nahi, behintzat- baina esango nuke gertu Denbora- dagoela. Eta denbora zenbait gehiegi tokitan, daude baina zenbait barnea tokitan ematen ari den fenomenoa da. Kanarietan ez dago zezenketarik, Katalunian ere Katalunian. ez. Hiriak ere solte. Baina hemen diro gehiagin ez, mugitzen da zezenketak Baina eta zierroak eta... hemen ez da inbesteko dirurik Dirua mugitzen. baino- Eta arrazoi politika- ekonomikoa denean, Baina entzierroa bai da San Ferminetako ikur nagusia. Ikur bat da. Hori da, Egia da, horregatik. orduan.
alde hortatik da. Bai, horregatik esaten dut. Bestela etzen egongo. Nik uste oso gauza garela. Iruña oso hiri kontradiktorioa da. Zezenketa kendu, jarriko dugu zerrakenik, akuarium bat horren zezen plazan, o zirko iraunkorra. Euskal zirko iraunkorra. Forma horregilaria. Toldo handi bat jarri. Zezen mekanikoak, berroa da. Hor daukagu Sofia robota, esan genuen robota, ez? Kulturaren tartea da orain, dakizuen bezala, Vendetta taldeak agur esango digu, baina apuntatu ongi zuen agendan zeren eta azken kontzertua abenduaren 28an izango da Atortxurro karpan Atarrabian. Eskerrak Begitara begira esan, orain iragarri duten, ze egunean bertan harraten dute eturen inor sinetxiko ez? Abenduaren 28a. Arrazoi. Neri gertatu zaidan Atortxurrok batean, aspaldi. Aspaldi. Abenduaren 28a zen, eta kartel bat, eta Doktor Deseok ez du joko. Eta inozentada zela uste nuen. Eta etzen inozentada. Ez que eguna proposa da, Vendetta eska taldea da, ez? Eska punk rock, Iruñarrak, ez? Ni berandu harrapatu nahu Vendetak. Ezakit diren 2008koak edo... Nik behar nituen 19 urte sortu zirenean. Eta banituen, eta besta inbeste. Hanka bakoitzean. Hori da. Musikak ez du adinik. Musikak ez, baina nik bai. Ala zioen Mozartek. Hori da, ez du adinik. Gazte hiltzelako. Eta igual hau taldea deskubrituko du jende askorek, ez? Geroago, ez? Ja ez duenean jotzen, eta... Nik uste konspirazio bat dela, Bai? Bai, izenaren gatik. Bai. Publikoaren aurkako Vendetta izango da. Dena den, rock talde askok gero bigarren partea eduki izan du, baita, ez? Beraz, nor daki 10 urte barru, edo 5 urte, 3 urte barru berriz hasiko jotzen, Zure horrek historia bezala igual, Itzuliko zaila. Buelta bat eman da, Disketei eta... Inoiz ez da jakitzen. Vendetta. Zain egongo gara, egia ero guzurra den, jakiteko? Egia, segur. Kirolari helduko diot, Asier Illarramendi mutrikuarrak kontratua berritu du Realarekin 2023 arte. Erdilariak 70 milioi euroko etete klausula izango du. Zema? Ez dakit, zifra horietan nik galtzen naiz. Bueno, ea mutrikuko jasetan gastatzen duen, ni ondarrutarren naiz. Ondarrutarra za? Bai, ondarrutarra. 70 milioi. Eta orduan? Bai, baino gehiago. Bai. Lehen, zezena gaipatu dituz, baina bere garaian, Asier Illarramendi ere agertu zen. Uste dut orduan Real Madrileko jokalaria zela, Xixinkoetan edo, hortxe lasterka, Batmanez mozorrotua, eta hor ere, ez da git, baina seguraski sanzio deixuna ez da git, baina... Seguro, hori... Batmanez mozorrotua, baina Xixinkoen aintzina... Baina ezagutu zuten. Ezagutu zuten. Harrapatu zuten. Harrapatu zuten, Batman ez da garitezina. Zezenak ez, baina... Baina Florentino, Real Madrileko... Eta Batman ez da zezena, baina zer da, zaguzarra, ero... Partea Azteko gezurra, zirkoan. Barkatu gezurra, Asmakizuna. Asmakizuna. Bueno. Mutriko hori, Madalenetara joan beharko da. Eta asteko irudiaren txanda da orain. Aste honetarako Lizarrako San Jorgeren berriztapenaren irudia aukeratu dut. Zeresan handia sortu baitu sarean. Ez dakit zertaz. Gaixua, Plastidekor proiektua egin diote, gainera peja zaitezte. Krema iragarki horietan lehen eta gero. Zelan egin aldute horrelako gauzak, beste urteko? Nik uste dut prestatua zagola. Lizarrakoak arras listo dire. Arras azkarra, etxe homo, gogoratzen duzuen. Haze fama hartu zuen eta turismoa ikaragarria hasi zen. Eta nik uste Lizarran, behar da, gainbera zijoan turismoa eta erran dute, zerbait behar dugu. Eta San Jorgi,
izemo hau... Edozein kasutan humorea ez diote aldatu. Ez, Goiben dagoelako. Bideunak ez du arrokeriaz garaitu ere sugea, ez dago arro horrekin, gaixoa. Baina jarri diote plastidekor kolorea, aragi kolorea deitzen genuen umetan. Aragi kolorea, hori da. Kolor karne, formatua, gero aragiak ez du alako koloreri, baina bueno. Nuk asmatu zuen. Eta pena da, ze Mikel Zuzak aipatzen zuen, irudi honek biltzen dituela osongi armadurak eta panopliaren atal guztiak eta urratu dizkiote jatorrizko koloreak gero plastidekor horrekin egiteko gainean, ez? Nik uste kolorea da... Drama handia da, hau, benetan drama handia, Elizaren eskutan daude gauza hauek, eta, bueno, nahiz eta subentziorik eta izaten baduten Elizakoek, enkarguak nori egin, eta esan dut, hau ogibide serio bada, ezin du zarberritze lanak, ezin ditu afizionatu voluntarioso batek egin, jakitunek egin behar dute, ez? Bai, suposatzen da, ez, berez. Bai, berez gaina plastidekorra ez da Merkel. Baina plastidekorra igual ez da, agian, besterik gabe urruzten dugu 16. mendeko zaldun baten zarberritze lanak egiteko teknika, ez? Pena. Bai. Honek gauzak hobeto zaindute egon beharko litzateke. Nola zen, ura Espainian zeukatena zen ex-zehomo, baina hemen ere menudo kristo indute, ez? Bai, ze honek ezin da hueltarik eman, ja, amen, ja. Ezta, baina, bueno. Hain gustoko dituzuen bitxikerien eta xelebrekerien tartea da orain. New Yorkeko Manhattan auzoan trafiko ugaria dela eta lan elkarrizketara iritsi ezinik zebilen gizon bati, padel surfeko taula hartu eta Manhattaneko Hudson ibaia zeharkatzea bururatu zaio. Lortu ote zuen ordurako iristea, ona hemen bideoa. Merito gado, Nik hori kurrikulumean jarriko nuke. Honek behin elkarrizketara garaiz iristeko hartu zuen windsurf taula eta arrauna eta gorbatak kendu gabe. Gasolinoa galdu zuen. Korte inglesez jantzita, ikusten zitzaion, dotore. Bere alde puntu bat, Nik uste lehia handia baldin bat zegoen lanposturako. Aste honetan bertan izan dira, uholde handiak izan dira kosta partian, ere lenguan erakutsi ziaten bideo bat, eta benetan pensatu nola, baietz laster, olako bat dagoenean, norbait agertu surftala batean, eta... Bakapasak, batzuk, izango dira. Eta lehorrean surfeatzen, hori, elurra botatzen benean, jendea atatzen denean eskiekin, berdira, hasiko dira laster hori. Hau Guinnessean sartu da, ero ez? Hau kartzelean sartu betzuten. Hala da, nunbait iritsi eta ez dakiz arau hautsiko zuen. Zuen kaskorik? Abiadura entzen izanen, ez? Nahiko haren zikon, Dena den, Hudson badia gauza serio da ere, hotzotza, beti, zerea itxasontziak eta pasatzen ari dira, olatuak baditu. Eta hor, gibelean dagoen historia, zen behar izanen zuen, segur eski ez. Baita, guk humorez jorratu dugu, baina... Bai, ze beharra hori da. Hoi egiteko. Bai, ze bestela... Niko kontonez, polsa bat zeukela, euskaloz... Ordenagailua eta... Lanera joteko... Ogal arrainak eta rapatuzkio eta bertan sartzeko. Galtzerdi lehorrak. Niri egia esan, ez zait axola, eta zuri, dioen jaka bat jantzita agertu da Melanie Trump, beren gurasoen gandik banatuak izan diren aurre etorkinak bisitatzera joan den ekitaldi batean. Eta honek, espero zen moduan, sekulako haserrea piztu du sarean. Sarea beti dago, hor gainera... Nik ez dauka sarerik, beraz. Ez dut iritzi. Kontua da, hauek ez, betiko ez, Trump... Bai, Trumpetan beti. Nire ez zaita xola produktu hau ez, Estatu Batuetan asmatu den Trump eta emaztea eta nunbait dena da gezurra, zera behar dituzte
edo oso hautagai polemikoak eta Hau zer da, gantxodunak. kanpaina bat, edo... Reality Bai. show moduko bat da, ez? Bai. Bai, bilakatu da anaia nagusia moduko batean, eta polemikoenak edo ederrenak irabazte ditu hauteskundeak estatu batuetako ez dakit, marketing krazia bada, ez da ja aspaldi, ez? Ondo pentsatuta aukitzen dute zer, ez? Zer esan, polemika sortzeko, bere eta bitartean ez da garrantzia dutenei buruz hitz egiten. Bueno, hori da, batez ere, Ez da bakarrik, bueno, orain kamiseta darama, ez dakiz elastiko darama, presidentearen emazteak. Eta gero gainera, zenbat saldu izanen dira. Hori da, zenbat marka bider izanen salduko zen, zen baina. kamiseta. Ez da garrantzia dutenei buruz hitz egiten, langabezia, Hori bortizkeria, askotan erabiltzen den delinkuentzia. gauza bat, eta futbola ere bai askotan erabiltzen dute horretarako, eta Baina futbol klase asko dituzte, ez? Bai. Hollywoodan dago, beraz ez di inork irakatsiko. Dena den kasuz, hor, zuk esan duzunean, kanpaina haute dan eta bar da, bueno, hor, funtzionatzeko modu hori horrela jartzen baldin bada, orduan horrek esan nahi du, 10 urte barru, geuk ere hola funtzionatuko. Hori da, bai, Bide- zegu beti bidean gaude, gaude, beranduago beti, hemen bai, bidean gaude. beti heltzen da berandu. Bidean gaude, ez? Bai, hemen nahi dire sofistikatzen. Hoi, aspaldi dugu olako gauzak, ez? Behar diren gauzei buruz ez solastu. Eta gero keinua, argazkia, komenta ezazue presidente berriaren argazkian daramatzan egiten, betaurrekoak, ez dakiz ez. Bai. Da, bueno, bitartean ez du Bitartean entretenitzen jende guztia. garrantzia duenari buruz hitz egiten. Australiako Queensland estatuan egin duten ikerketaren arabera, erlazio egonkor batean gaudenean gizentzeko joera dugu. Emakumezkoek 10 kiloz bataz beste eta gizonezkoak 7 kilo eta erdi. Eta Nafarren kasuan ere ea horrela den jakin nahi nuen eta kalera atera naiz galdetzera. Entzun berako herritarrek zer esan didaten. Australian egindan ikerketa baten arabera, gizakio joera dugu gizentzekoa erlazio estable batean sartzen garenean. Gizonezkon kasun bataz beste 7 kilo eta erdi, eta emakumezkon kasun 10 kilo. Zure uste zergatik da hori, zure kasuan horrela izan da? Bueno, nire kasun bai hola izan dak, izen dunun, ez 10 kilo, baino bai, eta nik uste dela relajatzen zarelako, eta lehenago bakarrik nire kasuan edidez, ni bakarri nengola, denbora libre guztia, kirola egiteko, meindira joateko, eta behin bikoteakin, ja solasten juzu gauzak zer egin, zer ez egin, eta orduan nik uste dut hori dela, eta horregatik relajatzen zarela, ez? Zaude lasai ederrin eta bikoteakin egite dituzu bertze gauzak. Bakarri zaudenin, pues, aprobetxatze duzu nire kasuan behintzat probestenun kirola egiteko. Igual bikotekin gaudenean gehiago azkanpora jatea... Bikotekin nik hasieran ikusi nuna zen denbora guztian itxetik kanpo bazkaltzen, afaltzen hemen, bazkaltzenan, eta bai, errandutena, relajatugoa, ez? Ja ez dugu inor konkistatu beharrik eta erlaxatze geha, ezta? Hori hasiera, egila da ja denbora bat pasatuta ja bakoitzak hartzen duela berriz ere bere rutina hori edo lehenago egiten zituen gauzak, ez? Nire kasuan nik orain berriz ere berreskuratu du nire denbora, pues kirola pixkot egiteko, bai. Vale, Australian egindan ikerketa baten arabera, bikote establea daukeunen gizentzeko joera dugu. Emakumeen kasun bataz beste 10 kilo eta gizonezkon kasun 7 kilo eta erdi. Ze iruditzen zaizu? Nire ustez hori da, kriston pasada, bino, igual izaten alde egia, ze igual aizaren nin pareja bilatzen du batzuk egoten erela bilatzen, ni ez. Ez dakit, igual zaintzen zara gehiago eta gero akomodatzen zara, eta jazta. Zure kasun, bikotea badezu? Ez, nik ez, bino, bueno, igual lagun batzuk bate eta ikusten da pixko aldaketa hori. Ja inor konkistatzeko beharrik ez da akomodatzea. Ja lasai, eta orduan, jaten dute gehiago, ez dut iten kirola, ez dakit. Australian egindan ikerketa baten arabera, gizakiok pareja establea edo bikote establea daukeunen gizentzeko joera daukeu. Zuen kasuan horrela da? Pues nire kasun ez. Bikotea badaukezu? Horregatik ez, baina nik uste dut da pixka aurkitzeko bikotea itxura mantentzeko do, zerbait jegola. Osea, orduan, bikotei gabe gaudenen linean mantentzen gea, baina behin bikotea daukeunen lasaitzen gea erabat. Igual pixko bat. Zure kasun? Ni bai egizan du nintzen. Guain ez dut, segitzu nik uste más o menos igual.
Bino, bai, gizendu nintzen ere bai. Eta ez dakit, igual da berak erraten duenan gatikan. Ligatzeko, pues, mantenerse en línea pixkot, bino, no sé. Nio pasan zaigu denari, ez? Bai, orokorra da. Ez nahi pasa eskerrak. Drama bat azaleratzen ari da, honekin. Bai, Nire kasuan, izatearena, edo... baita, baina egia berdaderua da, eta bikoterik ez duzunean, ere bai. Ere bai, bietan orduan. Gizetzen zara. Bai, Niri ala gertatzen, bikotea eduki ala ez. Baina hori da, Gizetzen zara. prozesua hori da, autonomoa da. ozono, gero zaren kulpa, ez? Zer da, Eta zebat eta urte gehiago, Claro, gizenago claro, jatu zara. jakina. Gero kostago egiten da. Ordoa, progresioa. Bai. Bai. Esponentziala ez denean, Eta niri 7 kilo gutxi, bide batez Hori, emeko eske niri 7 kilo gutxi Mutilak nuitzen. 7 eta neskak 10. 7 kilo zenba denbora. Claro, errestoran, ez, urtean. Hori zergatik izango da, mutilak beti nahi dutxulako merkatuan egon, edo... Eta gero... Eh? Eta gero, bertze aldera, zer da, ez, harreman egonkorra, ez? Magi batean, ez dakize, eta orain, aldatu da, ez? Egonkortasunaren... Bila bete. Egonkortasuna bera ez egonkorra dela esan duzu. Bai, zenbat... Tarte aldatzen dela, ez? Adin tartea. Igual egonkorra 20 urte, 10, 1000 bete. Jesus, 10 urtetan, 20 urtetan, pentsa zenbat Zenbat gizendu kilo. eta flakatu. Zenbat gauza gerta daitezke. Nik ez bazpa ez dut esango zenbat noiztik eta zenbat ez Da, noiztik eta... Hala ere, horrena hori, lagun batzu. Nere lagun potolo zikin horiek. Lagun batzuk eta bai, gainera loditu dira. Zesoitzu nago. Baina egia da, hori, ez da? Ez? Zuek ikusten duzu gertatzen dela? Loditu egiten garela. Eta gero loditzearena kasu. A ber... Dana metabolismoaren kontu. Metabolismo kontu da. Osea, ez da harreman batean, ez? Nik ongi zaintzen du nire burua mehar nagolako eta ez dudalako zitzali botatzen, hau ere egunen batean hitz eginen dugu. Ze kanon estetikoak ere alda daitezke, ni aldatzearen oso aldekoa naiz. Ni Venusen aldekoa. Ni Venusen aldekoa zara. Miloko Venus. Bai, duki gabe. Lagunok, hauxe izan da guztia gaurkoz. Txintxoak izan eta hurrengo astera arte. Saiatuko gara, Maia, aio. Agur, Amaia, eta ondo ibilik. Eta bueno, orain guazen satiraren txokora. Eta azteko 2 irudi jarriko ditugu. A ber, guazen ikustea lehengoa. Melanie Trumpen kontrako irudi hau. Torkina. Izan barko genuke kezka, ez? Edo ardura edo nire txurrin ditxean. Bai, hori ere azkenean ez, hori da askatasunaren... Liberty Statue. Hoxe. Hori da. Txiki-txikia berez, ez da? Emoten du handia dela, baina... Frantsesaren garaikoa naiz beraz. Eta hau bigarrena, Espainiako selekzioa etxera. Nigatik, Espainiar selekzioak galdezala baita autobusa ere. Txiolandian batek esaten zuen bezala. Zelkartzen zizkin nire bi pasio, batetik Espainia eta bestetik futbola. Ni futbol zalea bestearekin, horregatik. Bueno, eta orain guazen notizi faltzu titular biki. Lehengoa gimnasioera joan eta selfieak ateratzea kirola ez egiteko oinarrezko aitzakia bihurtu da. Eta hori faltsua da? Bai, El Mundo Today pini duen titular faltzu notiziak dira. Nik uste hori lotua dagoela inkestarekin, Bai? Bai, bikote egonkorra, gimnasiora joan, eta bira, hemen egon naiz. Eta listo. Baina hor argaldu bengo binateke, ez? Ez, argazkia ateratzen. Bai. Bueno, ez du gizentzen, Ez du gizentzen. Argazkia ateratzak ez? Ez bat ez ustea. Ez hau du kamara jantzen. Empate. Empate. Eta bigarrena hau, Pedro Sánchez Espainiako futbol selekzioko 23 jokalariak bere gain hartzeko eskaini da. Bere gain hartzeko? Bai, bere gain hartzeko Igual eskaini da. ministro izendatzen alditu. Ez? Bere gainean eramateko, bai, ez? Bere gainean eramateko ez dut uste, ez? Igual 23erekin halko du, bueno, loditzen bada asko. Bueno, segurazki beraiek hartuko dute bere gain Pedro Sánchez, ez? Diru gehiago izanen dute. Eta guazen el jueveseko, bi portadakin,
lehenengoa ikusten dugu, Mariano Mongoliakoa, hau Mongoliakoa da. Ze beldurra. Ke ba, ni pena dut. Ze Pailazoen inspiradorea handi bat joan zaigu. Hilda. Bueno, joan zaigu boteretik, eta... Horai botere gehiago badu. Registratzailea da. Bai, baina esan nahi dut, bere diskurso mamitsu horiek, nahi dute alkatea izan dadin auzokoek alkatearen... Habilidade berezi badu. Hori galdu dugu. Eta irri batzu botatzeko aukera galtzen ari gara. Bai, Zen besteak sinesten du presidente lana. Honek igual ere bai, baina ikusleak ez, orduan. Da bigarren hau da juevesekoa, Ui, hemen romboak falta dira, ero ez? Truko gehiagi, ez? Nire gehiagi iruditzen zait. 10. alegatzekin lehenbiziko ezagitu zein zen, eta gero izaten da blokeo mental bat. Horrekin ez argalduko dira, ezta? Egun trikimailu, bera, kirolo horretan... Ni pare batekin eski. Bueno, gutxienez literatura da, ez? Irakurtzen ari da. Irakurtzen ari da, hori da. Bizipoza, ongi. Bizipoza, bai, horre gauzeak oso ondo. Bueno, amaitu dugu, Jon, espero dugu gustora egon zarela gurekin. Bai. Gustora, ondo? Bai, gustora. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, deitzeagatik. Eta, zuei bai, eskerrik asko, gurekin beti egoteagatik, Martxelo, hurrengoan be, espero dugu bai. Bai, estimatu dago, mila esker. Bai, hurrengoan. Eta zuei guztioi, ondo pasa, arratsalde on, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Aio!